Kaixo berria zale. Aste bete baino gehiago da internintzela, eta internetik gabe munduan zer gertatzen ari den ez dakit. Olimpiar jokoak suspenditu izan balira ere, ez nintzen konturatuko. Ondo bidean, hori bai, 112 urteta gero golf lehiak eta ospatzen eriko da egunotan Rion. Begira da garbi eta puruekin aztertuz gero, munduko kirolik ederrena da golfa. 6 kilometro egiten dira Zuhaitz eta Zelai artean, 80 urterekin joka daiteke, eta handicap sistemari esker, jokatzen hasten garen egun berdinean munduko txapeldunari erronka irabaz diezaiokegu. Ia beti gertatzen den bezala, diruak itxustu du kirol ederrau, klub elitistekin, eta espekulazio urbanistikoa dela eta berretxikoak bezala ugaldu diren Zelaiekin. Ere distira faltako zaio golf lehiaketari. Izar gehienek parte hartzari uko egin diote zika dela eta hori halere aitzaki ofiziala da. Golf txapelketa tradizionalak udan ospatzen dira eta horiek olimpiar jokoek baino askoz diru poltza interesgarriago dituzte. Desorduan iritsi dira olimpiadak izar gehienentzat. Mist, jetzt sind mir die 2000 Pfund durch die Latten gegangen und die sind auch noch rechtzeitig angekommen. Doch, ruhig Blut. Mit Geduld und einer Schnur fängt man jeden Fisch. Ezorduan iritsi dena atzetik segika dudan sikarioaren erasoa izan da. Azken geldialdian gurpila zulatu diatela konturatu naiz, eta ziur nago bera izan dela. Konpondu dut ordea eta banoa berriz Göteborg aldera. Aio berria zale!